apoiatuta, posiblemente eskuan jarri eukiteko lekuan apoiatuta, bale? Eta bultzatuko dugu bizkarrezurra borobiltzen, bale? Hartuko dugu arnasa, eta botatzeakoan saiatuko gea botatzen guztiz, txilborrak lurrera ez, kasu honetan boruz eramaten, bale? Sartu txilborra alik eta gehiago, bale? Nio txilborra sartzen zutenean ez du nahi itia indarra, hori da pixkat zaiena, bale? Mantenez txilborra garenean, arrastuko dugu hor. Goian da ona, lehen bezala, helduko intzio berritikan, gerrilla eta saietxan, bale? Ze nahi dugu ere baita jatorafikoa pixka bat mugitu albotara. Orduan, bihartzak helduko dugu hemen dira. Eta bian da ona arnastuko du. Bale, arnasteako garaian saiatuko gea bideratzen aizu guztiak bihartzetara. Ez buladera, ez tripa. Printzipio bat jarriko da lau hanketara. Kidia jarriko dio makila buruan gainean, eta aukiko ditugu 3 punto beti makilakina saiatuta. Burua, eskapulan tertian, bale, bizkarrerdian, eta gerriko azkeneko ezurtsua. Bale? 3 punto horiek ez dira despegatuko makinetik. Bale? Orduan, 3 punto horiek mantendu, zoain emango jogu mugimendua gerriari. Bale? Saiatuko gea zulua haunditzen makila eta lumbarran artean, eta pegazten lumbarra makiletan. Vale. Ze pasatzen da hemen? Iten dugunean zuloa handia, burua jaisten zaigu, burua jotzen zaigu, vale? Iten dugunean, kendu nahi dugunean zulua, bultzatzen dugu gehiago txekatikan orduan hemen, puntu hau joten zait, puntu hau joten zait. Vale, ez pentsatzen dugu mendua izan dugula sekulago josituzton. Vale, pentsatu, mantenduz 3 puntu horiek ematia mugimendua gerrillari. Bai? Eta kenduko dugu elaunak lurretik zentimetro bat. Vale? Oain, kentzen dugu eskubiko hanka. Kentzen dugu ezkerreko hanka. Kenduko dugu ezkerreko hanka. Kenduko dugu eskubiko eskua. Eta giratuko dugu. Hanka kentziakin nahi gabe giratu iten zeate. Orduan, giratu, bakarrikan pentsatu behar duguna da, giratze horretan mantentzia denbora guztien bultzatzen. Zer giratzen dugunean eta relajatzen baldin mana, hola bukatuko. Orduan, hemendikan kentzen dugu hanka bat, kentzen dugu kontrako eskua, giratzeko. Hemen, gerrilla, saiatuko gea mantentzen eskupitan gertu. Bestela, hemen sorbaldak pila bat sufritzen du. Orduan, sorbaldak saiatuko gea denbora guztia mantentzen ezkerreko kasu honetan apoioko eskuan gainean. Bueltatzen dira. Tira, egiten dugu berdina, Al hacer la vuelta, si yo en bestia tengo las rodillas atrás, cuando giro, mira dónde está la cadera. ¿Vale? Entonces yo cuando voy a bestia, tengo que llevar las rodillas cerquita de las muñecas. ¿Vale?
Bai, belaunak mina bate bali manau, ena behizena egizte, besterik bai.